Eta kontatu nola iten dituzuen ekimen hau egiten dezu zehazki. Bueno, hasi ginen, hasian Donostian gero zabaldu gara pixkanaka, baina ideia zen eskola batzuek ez daukate eremu berdea. Orduan hor, baratza bat jartzeko zaila. Eta baratza oso interesgarria elementu pedagogiko edo didaktiko bezala. Azkenean horrekin asko landu daiteke eta gauza asko ikas daiteke. Orduan, Donostiko kulturetxe batzuetan jarri genuen aprobetsatu teilatua edo aprobetsatu terraza, jarri genitun baratza batzuk, edo mesa de kultibo deitzen diana. Eta orduan, horra zinean programa didaktiko bat lantzen. Orduan, inguruko ikastola edo ikasleak juten dia astero, eta bereek lantzen dute gauzak, gero juten dia usta hartzen, lan ezberdinak egiten. Konturatu ginen, hori oso interesgarria zala eta urrengo urratsa eman genuen. Eta zan, bueno, ikastola batzuek badakate berdegunea, eta beraz, badakate aukera hor baratza bat jartzeko. Zergatikan ez lagundu irakasleei baratza bat jartzen eta batez ere aprobetzatzen potentziala hori. Claro, igual irakasle dia profesionalek irakasten, baina igual baratzan ez. Hori da. Eta jakin behar dute ondo, hori da, matematikazko. Ondo transmititzeko umetxo ez, hori da, eta horretarako, nunbait, hasinan prestatzen, unitate didaktikoak, lanketak egiteko, ikusteko garai bakoitzean zer, nola tratatu landareak, ongarria nola sortu, konposta nola egin, eta lakoak. Eta oso ondo, eta gero eta gehiago, hola sortu genuen Donostiako baratza zarea.